Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri. Hamarkada luzez milaka izan ziren umezurtztegietan eta bestelako erakundeen eskuetan utzitako umeak Gipuzkoan. Jasotako haurrak elkartea sortu dute haien ondorengoek orain, nondik batozen jakin nahi eta ezinean dabiltzalako. Elkarteko bikide debagoiendar izango ditugu gurekin gaur. Mireia Castells Bergararra eta Maribi Gorosmendi Oñatiarra. Jasotako haurrak elkarteko bazkideak eta zuzendaritza batzordeko kideak biak. Euren familiako bizipenez, orain arte egindako ibilbideaz eta izandako zailtasunez, eta sortu berri duten elkarteaz galdetuko diegu. Mireia Castells eta Maribi Gorosmendi. Kaixo eta ongi etorri bioi. Kaixo. Jasotako haurrak elkartea. Konta iguzue, ze elkarte da, nola azaldu ezagutzen ez duen bati? Elkarte hau da, nola azaldu? Begira, nola sortu zen elkartea agian, ez? Hor gaudenok, dana gara, gure guraso edo aitonamonak, utzitako umeak izan ziren, esposituak izan ziren, eta ez dakigu beraien nondik norakoak ez ditugu ezagutzen. Eta jende asko, neu adibidez, ni neu hasi nintzen, nire aitaren aztarnak bilatzen, bere jatorri biologikoak eta hori, baina betik ezeskoa jaso izan dut. Eta ni bezala beste askok ere bai. Orduan, kasualidadez, nik egin nuen ibilbide bat, lehenengo diputaziora, gero epaitegitara ere jo nuen, eta azkenik Arartekora. Eta beste batek ere egin zuen Arartekoko bide hori, eta orduan ezagutu zuen ere kasoa, jarri ginen harremanetan, eta poliki-poliki joan gara gehitzen, eta gaur egun 50 gora gara, eta horregatik pentsatu genuen elkarte bat egitea. Elkartea zergatik? Elkar laguntzeko, ze beste, orain arte ibili gara, baikotza bere kasuarekin eta bere historiarekin, ez? Baina ez genuen ezer lortzen eta gaina oso bakarri sentitzen ginen. Orduan elkarteak eman digu, elkarlan hori, ikustea besteak ere gauza bera eskatzen ari direla, indarra eman digu. Indarra eta gogo handiagoa aurrera jotzeko. Ze bestela zu bakarri zabiltzanean, azkenean esaten duzu. Hemen ez dago zeinik eta bertan bera usten duzu. Zenik olako gora berak izan ditut eta lehenengo indarra handiarekin hasi, gero zulora zoaz, gero berriro esaten duzu, jarraitu behar dut borroka honetan. Orduan elkartea da gure arteko laguntza, eta baita ere bide berriak jorratu. Askotan jendea ibili da, eta ibili gara, jakin gabe nora jo, zer egin, ze urrats eman. Eta horrela, berriei ere lagundu egiten diegu, aholkuak ematen dizkiegu, eta elkartea osatu zenetik, elkartea osatu baino lehen, ja egiten genituen gauza asko egiten ari ginen, ekintzak, eta ezagutzera eman, gure eskaera zein zan, gure egoera zein zan, ez? Eta esate dizut gaur egun, nik uste dut lortu dugula oso gauza polita eta gero eta handiagoa izango da gure elkartea. Eta joango gara elkartetik emandako urratsei buruz ere hizketan, jasotako haurrak abandonatutako umeak izan ziren. Zuk aipatu duzu Maribi esposituak ere deitzen zitzaien, tornuko umeak, kaxakoak, eta izen hori guztiek badute euren zentzua, ez da? Bai. Tornokuak azkenian deitze jakuen, ze lehen benetan, torno fizikoak zian. Bergaran, Azpeitxin, eta Tolosan. Zeren tornuak, eta zan hori, literalmente, torno bat, umia lagatza zan tornuan alde baten, emate jakon buelta, eta beste aldean, monjak jasotze zeben. Eta horregaitxik deitze jakue askotan, tornoko umiak. Gero ja Fraizoro zabaldu zanean, ja joan zian desagertzen herrixetako tornuak eta hautzanak bideratzen zian Fraizoroko instituziora. Tira, ezagutu ditzagun zuen historiak, adibidez, Maribi, zure kasuan, kontai ezaguzu, zein izan da zuen familiako kasua? Nire kasuan da, nire aita. Nire aita, 1922an jaio zan, Fraizoron bertan jaio zan, eta gero 3 hilabete zituela izan zen baserri baten, Oñatiko Garauzko baserri baten hartu zuten.
eta hor bizi izan da, betidanik, eta nik esan behar dut, benetan izan zala oso ume zoriontsua. Ze batzutan espositoekin gertatzen zen, hartzen zutela, diru bat ematen zutelako, eta baina, bueno, gero tratoan bertako umeak edo esposito hori esan berdina, ez? Baina nire kasuan esan behar dut, benetan izan zela mutiko maitatua, eta berak asko maite zituela bere familiak. Seme bat gehiago izango. Seme bat gehiago izan zen, eta egia da, nire familia da. Hori da, nire familia. Baina horrek ez du kentzen, nik badaukadala, eta berak ere bazuen, ze gertatu zen, ez? Zergatik utzi ninduen, eta guk ere bai, nondik gatoz? Nire abizena, abizen bakarra da, Gorosmendi, bueno, ez da oso celebrea, ez da oso zaila, baina ez dago beste Gorosmendi abizen gisa, badago hor tunel bat Gorosmendi izenekoa, eta auzoren bat ere badago, Goierrin, baina Gorosmendi abizena ez dago. Eta, klaro, ni nintzen, nire lengusuekin, lengusuak, benetako lengusuak, baina, klaro, nik esaten genuen, aitak eta nire izebak ez zuten abizen bera. Eta horrek bai sortzen dizula olako jakin mina, ez? Eta guk asko hitz egiten genuen etxean horretaz, ez? Aita utzi zutela, nondik etorriko zan, ze gertatu zan, eta historia hori jakiteko gogoa eta grina izan dugu betidanik. Eta, zuen kasuan, Mireia? Nire kasuan nire amama izan zen, jasotako aurra, aman partetik, nire aman ama. 1916an jaio zen, eta, bueno, Fraizoron jaio edo utzi zeben jaio zen egunean, edo urrengo egunean. Azkenengo jakin duguna gaitxik, 20 egun edo zeuzkala jaso zeben Aramaixoko baserri baten, baina nire amama adibidez izan familiako ume bat. 6 urtetara arte uki zeben, diputazioak 6 urtetara arte diru bat emate zeban aurrori mantentzearren, eta gero 6 urtekin beste baserri batera bialdu zeben Zumarragara bai alanera. 6 urterekin. Bai. Eta nire amaman dene izan, prohijatu zeben edo Fraizoretik atera zeben bikote hori azaltzen da, baina nire amamak sekula, ez dago inberba inoiz gehiago bikote horrenan, ez dago sekula harremanik euki horrekin. Familia ez eban euki. Aramaioko familia diozu. Bai. Bialdu zeben baserriaretara, bere egunean esan zotzen tio baten baserrira zoiala, eta berak bizu guztian gizon horri tio deitu zotzen, baina ez dakigu bez benetan erlazio familiarren badagon Aramaixoko eta Zumarragako jente horren artean. Eta hor Zumarragako tio horrekin bai eukizeban erlazio gehiago, baina esan berak guraso batzuk ez etxuan euki, esan nahi arrebaik, familia ez eban euki. Oso txikitatik lanian, eta hori izan da bere bizitza. Eta noiz eta nola jakin zuten abandonatutako umeak zirela? Begira, datori ez daukat. Ze beste batzuk badakite ez, igual soldauskara joan zirenean, edo eskontzera joan zirenean, baina nik dut nire aitak betidanik jakin duela, edo betidanik izan duela bere abizena. Ze beste kasuetan, igual jartzen zioten, ibiltzeko, herrian edo auzoan ibiltzeko, familiako, baserriko abizena. Baina gero, joaten zenean toki ofizial batetara edo papelak eskatzera, batzuk orduan konturatzen ziren, ostras, hau ez da nire abizena, ni ez naiz hau, ez? Baina nire aitak nik uste dut, bestela, inoiz ez zuen komendatu. Betidanik jakin izan duela, jaskoko horra zela, bai. Nik uste dut, ni ez dakit nire amamak berak egon dan momenturen bat jakin dauena, baina nik uste dut bizi izan zeban agaitxik berak txiki-txikitatik jakingo zebala, eondan etxietan bera ez dela izan orkua. Lehen komentatzen zuen Maribik euren etxean asko hitz egin dutela gai horri buruz, ez dakite kasu bera izan den zuena, edo bizipenak akaso gogorragoak izatera gutxiago hitz egin duzuen horri buruz. Bai, nire amamak ez eban asko hitz egiten. Nire amama hil zan nik 12 urten euskala, orduan txikixan hitzan, ez nintzen oso kontziente, amama adoptautakoa da, esatezan, eta hor geratzezan, ez? Gero nauzitxu nahi izan ez kontzientia hau historia honena. Baina ez, nire amak eta nire tiak beti esaten dabe, ez jakola gustatzen. Gauza horre gogoraraztia eta esan erreza beretako horretaz berbaitzea.
Eta, akaso, zuk erantzuteko izango da hurrengo galdera errazagoa, Maribi, erraztasun gehiagorekin hitz egin delako ez zuenean horri buruz, baina zure aitak adierazten zuen abandonatu zuen ama horrekiko edo guraso horiekiko nolabaiteko kulpa edo erru sentimendurik, edo halakorik ez eta kontrara gertatu izan zitekeenaren gaineko kezkarik edo jakinminik? Hombre, jakinmina bai. Baina ez zuen hola gauza, kontrako gauzarik esaten, Ez zuen esaten, zergatik abandonatu ninduen, ze pena, ze tristura, ke ba, inoiz ez. Hitz egiten zuen normaltasun handiarekin. Eta guk familian oso normaltzat jotzen genuen hori, eta asko hitz egiten genuen. Ez dugu izan horrelako gauza estali behar zan gauza bat. Ez etxean eta ez etxetik kanpo ere. Hombre, jende askok ez daki, baina esaten, zu, igual galdetu, hoien lengusina edo bai, baserri horretako bazarata. Oi, eta bizena, zure bizena, eta ordan zuk esplikazio eman behar duzu, eta ni betik ematen nuen. Ez nera ita adoptatu ez, nera ita da inklusa ere esaten genuen, ez dakit, inklusa. Fraisorokoa da, handik ekarri zuten, 3 hilabete egin aurretik ekarri zuten, eta hemengoa da, hau da, horko semea da, baina ez da biologikoki bertakoa ez. Baina ez du inoiz amorroarekin hitz egin, inoiz ez. Hori bai, ze gertatuko zan, ze izan zan, zergatik utzi ninduen. Baina gehiago zan jakinmina beste hola gauza negatiboa baino. Eta bizipenak bizipen, emozio sentimenduak ezberdinak izango ziren noski, izan emozio edota identitate aldetik ez ezik, ze beste utxune edo eskubide falta zeukaten aipatu dugu abizenaren kontua, ze suposatzen zuen azken batean jasotako aurra izateak, etzelako gauza bera, jasotako aurra edo adoptatua izatea. Bai, adopzio bat egoten denean, badago hor akto juridiko bat esaten dana, ez? Hau da, zu zara adoptatua eta papeletan ere zara semea edo alaba. Eta abizena dituzu familiakoak. Eta daukazu eskubide berdinak, bertan jaiotakoak edo zuk. Baina espositoak edo... Eta betirako ere esan dugun, ez da? Eta betirako, horrek ez dauka, bueltarik ez dakit izango... Baina printzipioz betirako. Betirako da. Baina prohijatuak da pro-hijo, ez? Bai, seme edo alaba bezala hasitakoa, baina ez dira. Eta orduan ez zuten eskubiderik ez abizena eramateko, familiako abizena, ez da ere, diru edo erentzietarako ere, horretarako ere, ez zuten eskubiderik. Bueno, hemen bazterri inguruan, bakarrik maior askoak izaten zuen, baina, berdin da. Baina ez zuten inongo eskubiderik. Hori garai baten, baina beste garai batzutan, niri kontatu didate auzoko jendeak Donostin, eta kontatu didate kasoak 3 seme alaba izan, haietako bat espositoa, eta gurasoak hil zirenean, bakarrik dirua bi bertakoentzako utzi eta besteari ezerrez, eta holako gauza. Hori oso ohikoa zen. Gabe zuten inongo eskubiderik. Orduan esatea eta guri aplikatzea adoptatuen lege hori, adoptatuak ez ziren adoptatuak. Zorionez edo zoritxarrez ez ziren. Alde horretatik izango litzateke akaso gaur egungo harrerako aurren antzerako zerbait? Nik uste tolako zerbait dela. Bai, berdintxo izan daiteke. Datuak esanguratsuak dira, 16. mendetik 19. mendera Gipuzkoan 25.000 haur abandonatu inguru egon zirela kalkulatzen da, 14.000 inguru egon ziren 20. mendean. Zer bultzatuta ikusten zituzten euren buruak behartuta, seme-alaba jaio berriak, umezurtegietan edo antzeko beste erakundeetan ustera? Motibo desberdinak egongo dira. Nik uste dut gehixen emango dana izango dela religioso politiko, azkenian aurdun geratzezianak eskondu gabe, edo bikotiak aurdun geratzezianak igual pertsona batenak eskonduta zegoela, holako gauza gertatzezianean, azkenian familia horrentzat zan munduko lotza eta gertatu altzan gauza pekatu handixena. Orduan asko ikuste zeben, edo nire familia aukeratu biot, edo ume honekin aurrera garraitu ez daukatela zelan, nik bakarrik. Eta asko holan bideratuta lagatzen dut hemen, eta gero bai suposatzen dut pobrezia asko egongo zala. Motibo ekonomikoak bai egongo ziala.
Bai, eta nik uste dut garaiaretan neskak ere gazte-gazte joaten ziren etxetara, zerbitzera, eta askotan ni pentsatzen dut kontestu horietan bakar-bakarrik, familia baten, askotan igual bertako gizonak edo auskalo bortxatuak, edo igual harreman konsentituak, ez dut esaten, baina horrelako egorak emango zirela seguru. Ze oso gazte 14-15 urtekin joaten ziren zerbitzera neskak. Eta asko, gaina leku guztietatik, ze baserrietan jende asko eta jende soberan, eta asko joaten ziren zerbitzera, ez? Eta nik uste dut kontestu horietan eman zirela olako asko. Gero baita ere, egon daitezke, harreman bat euki, konsentitua, nahitako harreman bat izan, eta, bueno, aurdun gelditu, zegoen olako trampak esaten, trampak egiten bizitza osoan, eta, bueno, igual trampak egin bai, baina azkenean aurdun gelditu, eta ezin eskondu edo mila arazo direla eta umearekin aurrera esen jo, ez? Eta utzi beharra. Eta nik esaten du, ze gogorra izan behar dan emakume batentzako ni ama naiz, eta orduan bakarri pentsatze hutsak ematen dit, esatea, nola da posible, ze egoera larrian egon behar duen emakume bat, hori egiteko. Hau da, hartu eta umea utzi, adibidez nire amona izan zan horrek, 2 hilabete pasa zuen umeari titia ematen, erdituen ondoren, ze gogorra izan behar zuen geroan utzi umea eta alde egin beharra, ez? Eta baduzu ezagutzarik, hala egin duen emakumeren batek gerora urteak igaro eta gero bere momentuan utzitako seme-alaba horren bila joan izanarena? Badaude kasoak, bai. Bueno, guk hor egin dugu, ez, datuak jaso, bildu, baita ere honetaz hitz egin edo idatzi dutenekin hitz egin dugu, eta bai kasoak izaten ziren. Zean bertako monjak, erditzera joaten zirenak, bueno, esaten zuten, eramazazu umea, konbentzituan nahian ibiltzen zian, normala den bezala, ez? Eta batzuetan lortu bai, umeak erditu, han egon igual denboratxo bat, eta gero umearekin alde egin. Eta gero bueltan etorri ere bai, baina gutxi batzu ziren, kasoak bai, baina gutxi ziren. Zuek jakin egin nahi duzue, zer da bilatzen duzuena, edo zer uste duzue topatuko duzuela? Hori sorpresa. A ber, ni adibidez nire situazioan kontziente naiz, igual ez dagoela ezebez. Ze tornuan laga baldin bazeben, igual ez da egongo ezebez. Baina bai nahi dut, dagona, egon aldan informazioa, eskuragarria egotia. Azkenean da gure historia, da gure familiaren historia, eta jakitea nahi dugu. Ez zer dagoen jakin, eta baldin badago eskura izan. Bai. Nik uste dut betik esaten dut egia da bidea. Zergatik eskutatu, ez dakigu, igual sorpresa, eta igual sorpresa txarra, igual. Zatea, igual egoera bat, oso egoera larria, eta zatea, ze sufrimentu, ez? Hori ez da posgarria inorentzako, baina nik uste dut betik jakitea, hobe dala ez jakitea baino. Eta gutxik asko esan dezake. Bai. Eta orduan guk hori eskatzen dugu, gure historiaren nik esaten dut, nik erdia ezagutzen dut, nire amarena, nire aitarena ez dakite zerrez. Orduan, eskubidea dauka jakiteko, nungoa zan nire amandre hau, nungoa zan. Gipuzkoakoa, San Burgoskoa, nungoa zan. Eskubidea daukat, zenbat urte zituen. Orduan egiteko, joder, ze gertatu zan, ez? Zergatik inbiar izan zoan, na? Gure nahia ez da ondorengoak hor nun dauden, ez da? Jakite hutsa. Hori, bai, jakitea zegoera eman zan, zergatik ez dugu jakingo inoiz, baina, bueno, datu batzuk eukita, zuk egiten duzu horrelako, zegoera pinemat ulertzera iritsi zaitezke, ez? Orduan, hori behar dugu, gure osatzeko gure historia. Kontua da, gaur egunera arte, ez dela hori posible izaten ari, espedienteak Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskuetan daude, baina ez dizuete ematen horietara sartzeko baimenik. Zergatik? Zein da ezezko horren arrazoia? Ze argudiatzen dute? Ezezko esaten dute, aplikatzen dute Kodigo Zibilaren 180 artikulua. Eta artikulu honek zer dio? Dio, adoptatuek eskubidea dute beraien jatorri biologikoa ezagutzeko. Hori esaten du. Ez du esaten bakarrik adoptatuek, ez hori esaten du. Bueno, hortik ondoraztetzen dute esan ez bakarrik adoptatua du.
Adoptatu esaten du, ez? Orduan, zuek esarete adoptatuak, zuen gurasoak ez dira bizi, gurasoak edo aitonamonak ez dira bizi, ez dute idatzita utzi. Hori, jakin nahi zutela datu hori, beraz ez duzu inongo eskubiderik. Orduan, nik esaten du, bueno, baina legeak egiten dira, bizirik gauden ontzako, ez da? Behin pertsona bat hilda dagoenean, ezin zaio aplikatu lege hori. Eta gaina badaudela beste lege batzuk, albideratzen dutela guk eskatzen duguna. Ze badago lege bat, datu pertsonal nola tratatu behar diren, eta hor jartzen du, hildako baten datoak beraien seme-alabak jakin dezaketela. Bakarrik ezin dute jakin, pertsona hori bizirik zegoenean ezeskoa esan badu. Orduan beraz, badago lege bat gure eskaerari, balekoan esaten diola bai, posible da, eta gero badago beste lege bat, artxibo historikoen legea, nun esaten duen, 50 urtetik gorako dokumentu historikoa direla, eta artxibo historikoan egon behar dutela, eta bizitagarriak edo ikusgarri izan behar direla. Orduan, nik ez du, legea badago, baina aplikatzen dute hori, Kodigo Zibileko 180. artikulua. Gainera, bai lortu dugu artxibo horrek artxibo historikotara pasatzea. Hori onartu dabe, artxibo historikoa izan beharko zala. Eta orduan galderia da, eta artxibo historikoa baldin bada, segaitxik ez jako aplikatzen artxibo historikoen legedia eta adoptatuena. Segaitxik enpeinatzen dira adoptatuen lege hori aplikatzen, artxibo historikoak badaukenian eren legedi propioa. Egoera honen aurrean urrats esanguratsu eman duzu, duela hilabete pasatxo, agerraldi egin zenuten Gipuzkoako batzar nagusietan aldundia premiatu bezaten Arartekoaren eta Espainiako estatuko herritarraren defendatzailearen aholkuak betetzera. Haur abandonatuen espedienteak eskuragai egon daitezen. Zer da Arartekoak ebatzitakoa? Arartekoak esan zuen, gehien bat esan zuen, artxibo historikoen legea hor dagoela, eta gure eskatu dugunok edo gehienok, 50 urtetik gora dute artxibo horiek. Beraz, artxibo horiek egon beharko liratekela kulturan eta artxibo historikoan, Tolosan, edo Oñati. Artxibo historikoen legeak aplikatzea. Eta aplikatu. Eta hortik jo du herritarren defendatzailearen ebazpenak ere. Bai, nik hori ez dut ezagutzen, da... Hori nik eskatu, nik joneban Espainiako herritarren defendatzaiera, eta, berak alde batetik gauza bat interesgarri bai eman zozkuna izan zen, Segoviako kasu bat, nun adoptatuen ondorengoei eman zotzen baimena datu horretara joteko. Eta orduan hor jurisprudentzia bat be bazegoala, eta bai. Jurisprudentzia ez dago, hemengoa, jurisprudentzia lehenengo instantzian ez da lortzen, izan behar da beste goi mailako epaile batek eman behar du, jurisprudentzia izateko, hemen ere badago. Baina, eta horre Segoviakoa be bazan, ez? De primera instancia esaten dana, nik uste duzala, de primera instancia. Bale. Nik uste duz, nik ere jo nuen, eta niri ezeskoa esan zidaten ere, eta orda baina ez du sortzen jurisprudentziarik. Gaian adituak egiten ari zarete poliki-poliki. Bai. Ez dakitu lertuko dugun asko, baina legak irakurrik berre. Baikotzak ikusten du, bere, aber nun dauden zerrikituak, ez? Bidea egiten ari zarete eta baita ikasten ere. Badago nobedaderik, behin agerraldi hori egin eta gero, etorri da Foru Aldundiaren partetik erantzun berriren bat? Ez. Hauek batzar nagusikoek eskatu zioten diputazioari beraien jarrera argudiatzeko, hori jaso dute, batzar nagusia jaso du, baina klaro, egin behar dute gure argudioak, diputaziokoak eta gure eskaera, pin bat bildu eta txosten bat egin behar dute, baina hori ez dute egin oraindik. Eta eperik badago horretarako? Eperik badago horretarako? Uste dut 3 hilabetekoa zala, ze 20 egunekoa zan, batzar nagusitik, batzar nagusikoei erantzuteko diputaziotik, eta hori egin da. Urrats hori eman da, oin falta da, ja bukaera amatea eta bialtze diputaziora batzar nagusiko jarrera esango genuke, ez? Eta zer espero duzue? Itxaropentsu zaudete? Bai, ni itxaropentsu banago, baina egisa zan ez dakit. Ez dakit ze izango dan. Ez dakit, ni
esate dizut, gora bera hoiekin ez, ze horra joan ginenean lehenengo aldez aurretik egin genuen, alderdi politiko guztiekin egin genuen elkarrizketa bat izan genuen. Eta danen hitzak zian, bai, ulertzen dizuegu, eske bai, dana zan baiezkoa, dana, bai, eske ez da. Baina gero, ez dakiz gertatzen da, baina gero gauzak ez dira ondo bideratzen. Nik esperantza badut, baina baita ere ikusten dut diputazioa dago oso tematua. Arlo juridikoak bentzen. Oso tematua dago. Eta ez dakiz zergatik. Baina gu jarraituko dugu, zeskoa jasotzen badugu oraingoan ere, aurrera joko dugu, eta betik epaitegira ere esaten dugu joango gara berriro, baina orain joango gara oso defentsa armatuarekin. Ez gara joango tonto, ni joan nintzen bezala gehiegi jakin gabe, edo esal jakin gabe, nik uste dut joan behar dela, nik uste baditugula, oinarri sendoak esateko, eskubidea badugula, hau da. Bat izan daiteke proiektatua, adoptatua edo zer gauza. Baina hil ondoren, horrek berdintzen gaitu, heriotzak berdintzen gaitu. Eta nik uste dut aplikatu bat zaiela, besteei aplikatzen zaien legedia. Beste lurralde batetan horrelakorik gertatzen da, gertatu da, badakizue, esan nahi dut beste tokietan ere izango zirelako, jasotako aurrak, izan dituzte zailtasunak espediente horiek eskuratzerak orduan? Ni badakit, Naparruan emate dituztela. Baina hemen, Euskal Herrian, ez dakit, nik uste berdin jokatzen dute. Baina gu bakarri gara Gipuzkoako elkartea. Eta nahi izan dugu hor kokatzea. Ze, klaro, Fraisoro Gipuzkoan zegoen, eta Fraisoro bere garaian izan zen, zentro referente bat izan zen. Oso zentro potentea, oso ondo antolatua, oso ondo funtzionatu zuen, eta kanpotik ere jende asko etortzen zen Fraisorora. Orduan, badakit Bizkaiko batzuk ere kontaktuan jarri direla gurekin, baina guk betik esan dugu orain nahi dugula Gipuzkoako elkartea izan. Baina laguntza emateko prest bagaude noski. Eta Katalunian bebai badakit, ustot judizializa odin biadala, baina juezak ematen da bela baimena. Osa, eskatu inbiada, eskaera bat inbiada, eta baina ematen da baimena, eta joaten dia datu horretara. Tira, bilatzen duzuen hori lortzeko lanean diharduzue, lanean jarraituko duzue, ez duzue etxitzeko asmorik. Elkarteak badu divulgazio lanak egiteko asmoa ere, eta horren baitan berriki izan duzue halako hitzaldi mahai inguru bat. Aurrerantzean, halako besterik egiteko asmorik baduzue, bestelako pausorik, urratsik aurre ikusten duzue? Lehenengo zai gaude orain, ikusi arte orain batzar nagusiak ze txosten egiten duen, ze bidaltzen duen diputaziora, eta diputazioaren erantzuna zein dan. Hori jakin arte ezin dugu beste urratsik eman ez, baina gero horren baitan izango da erantzuna. Eta bitartean gabiz, gure eskaerak eta gure egoera zabaltzen. Ze igual gure familian, nire familian horretaz hitz egin da normaltasun handiarekin, baina gizartean ez. Gizartean hori egonda izkutatuta ez. Eta nik zadut, Fraisorotik 20. mendean 12.000 umero pasadia. Horiek asko da asko Gipuzkoan bizidia. Ze Gipuzkoako baserrietara joaten ziren. Orduan ez da gauza txiki bat, jende asko egongo da gure egoeran ez. Orduan pilema zabaltzea, eta jendeak ezagutu dezala, gure egoera. 50 bat zarete, gaur egunea aipatu duzuen ez elkartean, beste inork zuenekin harremanetan jarri nahiko balu, zer egin beharko luke edo nora jo beharko luke? Daukau korreo bat, jasotakoaurrak@gmail.com, eta harremantan jartzen nahi da bena, horra bialtzeko e-mail bat, eta jarriko ginean erekin kontaktuan. Mireia Castells eta Maribi Gorosmendi, eskerrik asko bioi, bisitarengatik eta zorte on. Zuei. Eskerrik asko. Eskerrik asko.